Txingudiko badia, Joseba. Zoragarri, Ederra, Ederra. Bega, lanera. Hau da lana, Bai. zein bar detonekin. Bueno, ikasi pixkat, eta arrantza egin gero, lan pixkat inbarko duzu gero, ez? Eta ikasi ere. Bai, ikasi ere. hartzuzu oso ongi, ezkerreko eskuzola, Bai. eta orain, hartzen duzu, hau honekin, aria, atz honekin, aria. Vale. Orain, buelta emate jozu honi, hola, klak, hori da. Orain, askatzen duzu amua, eta botatzen duzu horrela. Pumba! Botakoet? Boi. Joseba, geldiune importantea da. Hemen mugaz bi aldetako pasabide importante bat egon da, eta gainera arrantza kontrabandorako aitzakia izan da. Mendialdeko bideak bakarrik ez, itsasoa eta itsasbazterrak ere kontrabandoaren lekuko izan dira. Tartean, Hendaia eta Hondarribia arteko Txingudiko badia, kontrabandorako bide importantea. Rosa, baztan bidasoan goiti, ibili gara kontrabandoa zizketan eta mendi ibilerak izan ditugu aipagai. Baina, bazegoen ere itsasaldeko kontrabandoa. Ze alde dago bat eta bertzean artean? Medioa, kostaldekoa bere medioa da itsasoa. Beraz, itsasontziekin edo txalupekin, ez? Bai, askotan egiten zen itsasontziz, itsasontzira. Iparraldeko itsasontzitikan, hemengo itsasontzira, eta gero hauek gerturatu eta ja txalupez erentzin edo horrelako kaletan eta sartu, eta ja hortikan pasako zuten Jaizkibel pasata baserrietara edo eramango zituzten produktuak, eta ero ja hortikan eraman behar zen tokira, Bilbora edo dena delakoa. Hondarribira ekartzeaz gain, ematen du Zarautza ere eramaten zituztela, ez hor sarrera puntu importantea omen zen. Bai, garaian aurrera joanez tabakoarekin, handia izan zen ere, tabakoarekin izan da kostalde guztian nahiko kontrabando potentea. Eta gero hitz egiten zen ere emakume gizenetaz. Azaldu iguzu zeintzuk ziren emakume gizenak, zergatik? Bueno, emakume garaian, pensa, janari aukera asko izomen zeon, eta batzutan emakumea potoltzen ziren izugarri. Bapatean? Bapatean, eta gero metzen ziren, hori suertia. Nola garraiatzen zituzten materialak emakume gizenek beraien gorputzean? Legatzak eta oihaletan edo jasen zituzten, eta gero bere gorputzari itsatsirik. Bueno, hor gauza kurioso bat bada. Angulak nola pasatzen zituzten, neska gazte batzuk, nola eramaten zituzten Donostiara. Bate, komentatzen zidan, bera oso gazte zela, 16 bat urte edo, angula garraioan ibiltzen zela, eta orduan nola egin, eta faja tubularrekin. Zobak izo zer den faja tubular? Tubularra bai, baina faja tubularra ez? Bueno, nik orduan jakin nuen. Hora, faja tubular, omen zen gainti berako faja hoietako izugarria, eta orduan jartzen omen zituzten alderantziz. Azpikoa goian, alderantziz, eta orduan hemen tartaka bat omen zeon, eta hor jartzen omen zituzten angulako polsa batzuk. Orduan ondo itzatzirik eta gorputzean eta hanketan ere bai. Orduan ez bakarri potolak hemendi, baizik eta sekulako potoltasuna orokorra izaten zuten pasarakoan. Eta hori dela eta matronak zeuden ere? Bueno, matrona ziren emakume batzuk, hemen bai kostaldean, baina baita ere barrualdean, mendialdean eta guardia zibilen, nola esaten da, lanak egiten zituzten katxeatzeko, emakumeak katxeatzeko. Hor ere estraperloa egiten zen, desberdina da, estraperloa eta kontrabandoa, eta garaian mendialdetik, mendiko herrietatik, Bortziria, Malerreka guztia honetatik, tren txikito deitzen zen horretan, ekartzen zen merkantzia janariak, ekartzen ziren izkutupean, eta hor ere bai emakumeek egiten zuten lana hau, eta emakumeek eramaten zuten, alzuten moduan bere gorputzean, eta hauek ere oso potola ziren. Estraperloa.
Gauza bera aldira kontrabandoa eta estraperloa? Ez guztiz. Kontrabandoak muga eskatzen du. Mugako zergak edo kontrola ezkutuan pasatzea. Estraperloa legezkoa ez den edozein negozio da, eta jatorri benetan bitxia du, izen honek. Espainiako Bigarren Errepublika garaian, erruleta joko bat sartzeko saiakera egin zuten. Erruleta hark estraperlo izena zuen, sortzaileen izenen batura zena. Strauss, Perle eta Loan. Straperlo. Eskandalu hutsa izan zen estraperlo erruleta. Trukatua zegoelako beti bankuak irabazten zuen. Eta iruzur entzutetsu hartaz gero, ilegalak ziren negozioez hitz egiteko, erabiliko zen estraperlo hitza. Eta badakizuen honekin zen erruleta hori sartzeko lehen saiakera, Donostiako kasinoan. Eta zerbait produktu oso bereziren bat pasat zutena handikona? Handikona, handik esango duke hemendikara. Hemendikara eta gainera Galizia, Portugal aldetikan etortzen zen produktu oso importante bat, Bigarren Mundu Gerran gertatu zen hau, eta wolframioa izan zen. Eta hori bai dela berezia. Eta hortan bai, aberastu zirela gutxi batzuk gobernuan eta gobernuko kide lagun, hor bai bazegoela sare bat. Oso sare importantea, oso sare itxia, eta garai hortan alemanek nahi zuten wolframioa gogortzen zuelako bere armamento guztia, eta aliatuek nahi zutena zen, hain zuzen ere, alemanik ez edukitzea. Eta orduan, izan zen lehendabizi normal, legal saltzen zen, baina gero Estatu Batuak esan zion Espainiako gobernuari, Espainia saltzen baldin bazion Alemanei, orduan aliatuek etzietela petroliori bidaliko, ez zuela petroliori bidaliko. Eta orduan, esan zuen, ez dugu salduko. Eta ez dugu salduko, horrekin batera, sare oso importante bat antolatu zen, oso itxia esan dudan bezala, wolframioa kontrabandoz pasatzeko. Historia oso berezitxo bat kontatu behar diguzu. Zapatak, itsasoa, kontrabandoa? Badidea horrela bereziak oso anekdotikoak direnak, eta esan nahi dutenak ere ze ingeniosoak ziren kontrabandista hauek, ze txispa zuten, ze inteligentia azkarrak ziren, ez? Eta esaterako, Hendaiatikan Hondarribira pasatzen ziren zapatak, eta orduan egiten zutena zen gau batian oina bereko zapata guztia pasa, eta hurrengo gauian beste oinetako zapata guztia pasa. Gau hontan ezkerrekoak eta hurrengo gauan eskuinekoak, bakarrik. Hoixe. Eta zergatikan, zeren harrapatuak izaten baziren, ezkerreko oinetakoak, subastan ateako ziren, eta nork erosiko zuen, kontrabandista berak. Eskuinekoak zitunak. Hoixe.